Jauzi baten moduan, zeru kolorez, itxasoari begira, begietan distira, eskuetan kilimak denok batera, olatu gainean igerian goaz, ametsak eraikiz bihotza balik, zure hondartza maitasunez jantzi. Urdina zara zu, olatu zara, urdinak gara gu bere olatu gara. Urdina zara zu, olatu zara, urdinak gara gu bere olatu gara. Eguzkiak azala berotzen dit, kresalaren usain ederrean, bakarrik joan da bizkortzoaz baina, urrun iristeko lagunak behar. Deustuko Unibertsitateko Komunikazio graduko eta Komunikazioko zuzenbide graduko 3. mailako ikasleak marea urdinera elkartzen garen olatu berri bat gara. Alazne Mujika irakaslea gidari dugula eta herritarren aniztasun funtzionala kontuan harturik, gizarte bateratu eta inklusibo bat lortzeko erronkari ekin diogu. Publizitate ikasgaiko 60 ikasle gizartean eragiteko asmoarekin elkartu gara. Aurretik sareetan eta hedabideetan oihartzuna izan duten beste ekimen batzuk oinarri hartuta. Denok egiten dugu aldaketa, denok gara marea urdina. Elkarte hau irabazi asmorik gabeko elkartea da. Gizartearen sentsibilizazioa dugu helburu. Behar duten pertsonei ahotsa emanez, munduaz gozatzeko denok ditugun aukerak izan ditzaten. Beharrezkoa deritzogu, gaixotasun eta dibertsitate funtzionalak ezagutzera ematea, gizarteak ezagutu eta uler ditzan, jakintza horien baitan jokatu ahal izateko. Marea urdinak, pertsona hauek kontuan hartzeaz gain, hauek gustuko dituzten ekintzak ezagutarazin nahi ditu. Elkarrekin une horietaz goza dezagun. Beraiei esker munduak dizira berezia du. Beraiei esker maneak bizitasuna hartzen du indartsuago izateko. Urdin mota asko daudenez, errealitate askok osatzen dute aniztasuna. Urdin argia, iluna eta zer urdina dauden modu berean, aniztasun funtzionala psikikoa, multisensoriala, fisikoa existitzen dira. Eta marea urdinak urdin horiek guztiak osatzen dute. Aniztasun guztiek. Inklusio soziala lortzeko lehen urratsa, pentsamendu inklusiboa egunerokotasunean barneratzea da. Munduan elkarrekin bizi diren errealitateei aukera berdinak ematea. Aniztasun funtzionala ez da beldurraren edo ulertezintasunaren begiradarekin ikusi behar. Desberdin deritzen horrek berak aberasten duten bizitza. Baliteke autismoaren espektroak nastea edo kolektiboa osatzen duen beste edozein aniztasun zer denez jakitea, baina gogoratzen duzu lekuzkanpo sentitu zinen azken aldia. Onartua ez izatearen sensazio horri egiten diote aurre milioika horrek. Aukeratu ezin den egoera batengatik. Konponbidea eredu bakarreko pentsamendua alde batera uztea da. Aniztasuna behar desberdinez osatzen da. Zer egin dezakezu hau errazteko? Euskal gizartean aniztasun funtzionalari buruzko kontzientziazioa lortzeko xedearekin, erakundeak 34.000ko itsasaldi bat antolatu zuen, eta 400 igerilari bolondresen laguntza izan zuen. Oso elkarte bateratua gara, eta berriro ere elkarrekin hunkitu nahi du. Kontrako arronte hori denok igeri egin dezakegu marea bihurtzeko. Aukera eta erraztasun berdinak izanik. Izan ere, korronteak inorez baztertzea da proiektu honen xedea.